esta en concreto, no sé si es de caballería, pero las de caballería solían ser más pesadas. Iríamos sin protecciones porque estamos teóricamente dirimiendo un asunto judicial. Muy buena estocada. Por favor, un aplauso para ellos. Eta bertan erakutsi ditugu, alde batetik, hasiera batean erakutsi dugu ezpata ropera eta eskerreko eskuiko daga. Eta, bueno, pixka bat erakutsi ditugu, historikoki nola burrukatuko lirateken elkarren artean duelo batean. Eta beste alde batetik erakutsi dugu espada Federschwert, espada alemaniarra, eta, bueno, bi eskutako ezpata, eta elkarrekin ere nola burrukatzen diren. Hortaz aparte, kristoen ezpata pila ditugu hemen, eta, bueno, interesatu zaiona erakutsi diogu nola erabiltzen dien, eta nahiduneak ere gurekin kontaktatzea du, pixka bat erakusteko nola manejatzen dien. Gaude Gasteizen, CSE armaretoa eta Ignota Donostian armaretoa ere bai.